llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Vuelvo a recordar una historia en blanco y negro, las palabras de un viejo refrán. Vuelvo a encontrar tu memoria escondida, esos ojos de cristal. Vuelvo a imaginar el baile en la plaza llenos de felicidad. Vuelvo a celebrar, cobarde quien no canta, gritaba. Viejo refranero abesti entzuten gabiz, eta hemen dekot aurrez aurre, Idoia Zurmendi, abestiari ahotsa ipinten dutzen pertsonia. Eta gaur ekainak 5, hemen plazan, bere kontzertu entzun alizen dugu. Asko gozatu dugu. Pilo bat, bai. Eta ona etorri da gaur Idoia lehenengo aldiz. Isorretara lehenengo aldiz? Bai, lehenengo aldiz. Eta bertan, bere lehenengo diska, Ilun eta Bar aurkeztu dozku. Zelan sentitu zara lan plazan, plaza beteta, zelan sentitu zara Idoia? Ba oso gustora egiz esan, zai itzen da batzutan oran maskariekin eta Bai, ez da. bueno, batzutan hotza izeten da, baina gaur sortu da non hartin hor giro politxe eta hori gerten da, holtza gainen zauzenien eta girue, bueno, ba, gaurko bezalako edanien laguntzen dago eta ederra izen da, oso gustora. Bai, eguraliak be lagundu esku, horri biligara, astien zier. Bai, Eguria, ez, bai. Frontoire, eske plaza ederra dauketu, eskerrak, aguantu dagoen egual. Bai, eskerrak benetan. Da zuri ze guztien jatu gehiago, olako plazetan kanteti edo nahi edo olako areto itxietan eta holan? Ez dakite aukeratzen, oso desberdine da. Eske guztiz desberdine. Ba, gaurkua adibidez udan, ez? Plazetan banik asko gustora joten dut. Egualdionaz, egun argitan, ez? Eta desberdine da, aretotan formal hau edo izeten da. Bueno, ez dakite gaur plazan gustora hau. Beste baten, ba, igual, beste nun baitzen, baina. Toin be igual, COVID garaian zizara zu kontzertuek emoten edo lehendik be mondo zuz baten batzuk lan? Ba, lehen emuten nitxun kontzertuek, baina bakarlari bezala eta normalien bersinuek jotzen den. Bai, gaur be batzuk bota oso. Bai, guztetan jate, baina hori, COVID garaizen hasinaz, aurran nire musiki aurkezten jentiei eta baia banda bateaz, edo joan ezea salbuen, eta desberdine da, baina. Bai, ez da, maskarilla, bale, ubekoek be gutziko lan aretoetan egongo dia, ez da. Horrek asko ditzen dago, eta gainera leku batzutan aulki utetan dause holan X batzuk, ez? Eta aurrat arrotza bada. Ba, bueno, a ber... Bai, a ber gazte pizetan hau. Bai. Eta igual, areto danak beteta, plazak beteta. Bai, hori bai. Etorriko diolak beko. Etorriko die. Bai. Eta oin lehenengoko diskuen be bai, Ilun eta Bar, segaitik deitzen da Ilun eta Bar. Izen hori nondik dator. Gaur pixka eta saldu dozu zer, ez da, baina... Bai, beti izten dut lan apurat zabalik, bakoitzak itxeko bere interpretazio, baina Ilun eta Bar dator, Iluna Barritzetik, ez da, hitz joku bat. Eta zira baten jarri notzen izen hori, guztetan jatelako lan estetikoki, eta, bueno, oin Donostin bizina zela, oso Iluna Bar sali egin naz, eta oran itxasotik, ez? Eta jarri notzen holan, guztetan jatelako, baina konturatu naz, diskue inostien, bueno, abestixek dauz orden baten, nik entzuten botela diskue goitik bera adibidez, niretako da Iluna Bar bat bezala, ez, irudikatzen dago. Ba hori egun batez, goizetik gauera, edo bizitza, ez, jaiotzetik eriotzera. Bai, interpretazioa diferentik igual, ez da? Bai, bakotzak igual irakorten dago eta modu baten ulertzen dago, ez? Igual da, hori da zuen helburu pixkat igual. Bai, niri guztetan jate, egizetan nire abestixeko daukielo lan mezu argisek, ez? Baina, gero nik uste mezu horrek aldiezela eruen leku guztitara eta hori guztetan jate, ez? Gentiek azkenien itxie abestixe berie eta bere interpretazio itxie azkenien. Eta igual, adibidez abesti baten zein da zuk transmititu nahi dozun mezu bera, adibidez, 25. artikuloa abestixen zein da zuk argi eta garbi zure ustez, ez? Igual,
bidali nahi duzun mesue. Gero bakotzak ingo dabe interpretazioa, baina. Ba, behitzu, niretako da mezu argi bat, baina aldi berien ez da argi zeze, azkenien da, ze zaiedan etxe bat sortzi, etxe bat eraikitzi, ez? Baina, emuten da hori argi dela, baina etxe hori izen alda zukurozun bezalako, izen alda fizikue, edo izen alda, bueno, orduen botaten dutzuto lan, mezu argi bat, baina ez? Bai, bakotzak bere erara interpretaba lauela. Eta lehenengoko diskun eta ja kolaborazio, ez da? Inaute lorrieta, eta bezgarren artikuluen. Gero zure aiztiek agertzen die, ez da? Bai. Eta zer sentitzen da, lehenengoko disko eta ja inautegaz, bai, Euskadiko orkestra gaz, bai, ez da? Bai, beti gustau izen jate, artista ezberdinekin kolaboreti eta ustote oso aberazgarri dela musikan dako. Eta, bueno, izen da, opari bat, adibidez, inauten agotza eukitzi disko hontan, ez? Inaut nik ezagutunen oindala 6 urte. Ai, ba! Holan, Nafarroako kanpin baten, imaginau, ni gazte-gazte, eta ordutik elkar ikusi barik, eta jarrenetzen berakin harremanetan, eta, bueno, plaserra izen da, eta gainera oin indogu lan harreman oso politxe. Eta, bueno, gero nire aiztiek begotiek, bueno, azkenien nire lehenengo diskue da, ez? Eta eurek badiez nire referente. Eta, bueno, gero Euskadiko orkestaia niretako da lo más, ez? Bai. Paulat Salvador egaz ebilisa, ez da? Bai, poliko izari haunditzen, baina bai. Gustora. Esan daike toperaz izarela, ez da? Bai. Bai, enazkejetan oin udie daukegu kontzertuz beteta eta ez da erresa oin talde asko dauz geldik eta sorte deun sentitzen naz. Bai, justiz. Eta badago talderen bat edo artisteren bat edo guztako jatzune kolaboretien plan, izango zela zure top. Ez que, ontxe bertan nau puntu baten, nun ja indoten kolaborazioak jadiez nahiko top. Ni, bueno, indala urte batzuk egoten nitzen nire txien, izengoan itzen bezala Fernando Velázquez Euskadiko orkesta zuzentzen, ez? Eta, orduan oin, bai, holan, esaten dut. Eta oin, egotie eurekin da nahiko top. Baina, eske, algo notzuen esan edo zein talde. Beatles, imposible, ja. Oin txarangoaz, ingo neuke, holan. Bai, martxos ez zer. Bai, aurra de danza gintzeko jentia. Bai, aukera hone, bai. Bai, eta oin martxagaz hasite, ez dakitak izun izerretan. Dantza talde bat, eta hemen oso importantiek dira dantzak, ez da egon gara oin komentetan, entrevistia hasi baina dinau. Eta hemen banangu da, holan, xorretako, abesti importanti dena, ez da? Esan daigun. Hemen batzuk barrezka da, eta ez dakitak izun oso ondo zelako edan ritmue. A ber, lagundu zuek. Zelanda, erakutzi. Bai, kantoko ben. Bai. Bat, bi, Aitxe San Miguel isorretako zeru altuko lorie. Aitxe San Miguel isorretako zeru altuko lorie. Agure zarrak jantzan ikustitarek eiten xok barrie. Agure zarrak jantzan ikustitarek eiten xok barrie. Eko. Tekniko esplai hoiako. Ezagutzenen melodia baina letra barik, baitu ja. Badakit zelanda. Orduan? Nik ez dakit, Ez dakit, aldo goin hemen. Melodia horrekin. Experimento bat. Bai. Ez dakit alda izen edo zura besti bateri melodia hori pini. O zure estilue sartu abesti horretan. A ver. Bizkat igual komplikau pinio, saiatuko naz. Vale. Jarrikot nire letra, oza, nire abesti baten letrie... Ados, oso ondo. Venga. A ver, Aulki huts bat dago, sukaldeko izkina horretan aspalditik. Hola, Sona, Erronka zai izen da, Bai, urrengo diskorako ingote horra zehose. Batek daki. Horrengokoen igual hemen jantzan, horregaz ingo letra horregaz. Zeondo. Vale. Entrevista danetan, kontzertuen moduen, entzuna moment bat nun, zer gehiago esan bihot. Zakiteko zenzu zer, zuk esateko, gure dozune esan. Zer raporta. Plaserra izen dala, eta oso gustora egon nazela zuekin.
A ber, ja ezagutzen dutela. Bai, xona. Etorriko naz, juergan badabe, etorriko naz. San Miguelak iraien. Hemendik aurrera Durangora juergan ez. Hemendik aurrera Isorretara. Eta gure, Laixiarri ratian bulegora bea, invitate esauz. Hori, gure zunian etorri altzara. Eskerrik asko. Zabalik egongo dia. Hori da. Eta jo laster barriro plazan. Hori da. Ja, zue talde osuegaz. Hori da. Ja, ikusten dut zugun, eta. Hori da. Eta plazer bat izen dela. Eskerrik asko. Berdin. Izpilu parean, arro irrie itean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko ezpainetan, txiste txarrenek erantzun dituzten, aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Angela Davis-en hitzetan, Maialen Lujan Bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, ahots korden kontzientzietan. Berriz esan ez dezaten, ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura komun den honetan. Zilegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irrintzietan, eta haren ondorengoetan. Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan Bioren azken puntuetan,